Ruta Argentina! Ongi etorri, futbola aletzen saioaren beste atal batea. Gaur ere lehenbiziko aldian bezala Naxari Altuna egin gaude. Kazetaria, futbolzalia, ez da aurkezpen beharrikan. Eta ordu hartan bezala gaur ere Txapeldunen Liga hartuko dugu izpide. Jokatu berri dira finala ordenak eta finala orden horien errepaso egingo dugu. Ongi etorri Naxari. Eskerrik asko. Bueno, pixkat hasieran ez, orokorretik zehaztasunea o detalle txikita juteko, orokorrian pixkat esateko ez usteik ez, baina izatekotan, ez? Bai, nik uste etena baino lehen ere komentatu genuen ze talde izan zitezkeen, da pixka bat azkenean etzen zaila ere pentsatzea finalerdietara edo azken atalera ze talde iri zitezkeen. Real Madrid-Barcelona, behar bada futbol munduan denek esaten duten munduko talderik honen izan daitezken horiek, Bayern Munich eta Borussia Dortmund Bundesliga azten ari da urtez urte, eta nik uste behar bada lau horiek izan daitezkela gaur egun Europako talderik onentsuenak Juventusekin batera, eta esaten zuen bezala, sailkatu dira, baina hainbat kasutan zailtasunekin. Real Madridek iaia erabakita utzi zuen joanekoa, baina gero Turkian momentu batean, eta hor ikusten da, emaitza ona lortu arren joaneko partidan, goi mailan 10 minutu txar baldin badituzu, edo zer gauza pasa daitekela. Pasa zitzaion, iaia Real Madrid Turkian, eta Malagari pasa zitzaion, Dortmunden. Hau da, 10 minutuak egon behar duzu, gu belarri sartuta, bestela, nik uste Barcelona ez dagoela ondo, eta atzo ikusi genuen Paris Saint-Germainen aurka, eta denen gainetik ni Bayern Munich goraipatuko nuke, nik uste pentsatzen nuena baino errezago gailendu zitzaiola Juventusi, eta horrek erakusten du, iaz indartsu bat zebilen, aurten oraindik eta gehiago eta aipatzeko modukoa da. Hor pixkat banaka, kanporak eta aztertzen hasita, pixkat, azterteko egin hasiko da, ez? Real Madrid eta Galatasaray, espero bezala Real Madrid egin du aurrea, eta bueno, esan dezu ez, arazo batzuk izan zituen momentu batzutan Turkian, baina hor izen batzuk goraipatzekotan, ez dakit ez, Mourinhoren jendia ez, bai Galatasarayn ere bai ez, Drogba, Snyder, horiek maila honian ez? Bai, veteranoak, pixkat bueltan egon daitezkenak, nik genuen ulertu Italiako Liga interrutzi eta Galatasarayren jute hori Snyderren aldetik, Drogbaren alogikoagoa da, Txinara joan zen, Txinakoa ere bitxia izan zen, Drogba garaidik 35 urtea, 36 urterekin, puntako aurrelaria da, izan zezakeen Europako talderik onentsuenetan jokatzeko aukera, baina azkenean elkartu dira Turkian, Galatasarayn, eskarmentu handiko taldea, eta hortxe, momentu batean, gauzak saldu zizkion Real Madridi. Baina ni bai, gustatu ez zaidan gauza bada, askotan aurkariak gutxietxe egiten direla. Joanekoan 3 eta huts irabazi ondoren, ustez jokalari garrantzitsu batzuk txartela ikusi zuten, finalerdietara begira liberatuta egoteko, eta horrekin mezu bat bidaltzen duzu, aurkariak ez daukala zereinik, eta Galatasaray, duen plantilla ikusita, trajektoria, Schalke kanporatu zuen, aurreko norgehiagokan, eta momentu batean, ez du izan, egia esan, eta horrek erakusten du, edozein aurkari mendean hartzeko borroka egin behar dela 90 minutuetan. Hori da. Astearteko beste kanporaketa, hau zirraragarria izan zen, Borussia Dortmund Malaga, azkenean Borussia gaurre, azkenean gaunean, kanporaketa hortaz, ze azterketa? Niri zozketatea zanean, gustu hartu nun, lehiaketa, indar neurketa hori, kanporaketa hori, behar bada aurten Borussia Dortmundek dakarren ibilbideagatik Europako talderik erakargarrienetakoa da, joko estilo oso polita, erasoan aberatsa, gaztea, eta Malaga egiten ari dena, denboraldi osoan, eta Txapeldunen Liga mereziki, txapelak entzeko modukoa da. Zenbait zailtasun izan dituen, zailtasuna eta momentu txarra izan duen bakoitzean nola hasi den, nola suspertu den, udatik hasita. Kontuan izan behar dugu, Malaga hau ez dela denboraldi aurrean zen Malaga. Cazorla eta olako jokalariek alde egin zuten, eta
bidean Manuel Pellegrini taldea berrantolatzen joan da, Gabonetan ere bai. Bizpahiru jokalari ekarri zituen, eta goraipatzekoan Malagak erakutsi duen heldutasuna, egoera txarrei aurre egiteko eman dien erantzuna, eta gero jokalari batzu, adibidez nik ez nuen espero, Joaquin, garai hontan, olako maila erakustea. Esango nuke Joaquin bere ibilbideko unerik gozoenean dela. Eta gero, Iscoren agerraldia, erakutsi duen heldutasuna, de Mikelis atzean, Galan, erdian, atezaina, Willy Caballero. Nik esaten dut, ez dakite gaur egun, Caballero baino atezaino beri badagoen. Ez dut esango dena adanik, baina bera baino oberik badagoen ez dakit, eta Argentinako selekzioan ez jokatzea Orduan, pixkat osagai horiekin nik kanporaketa zoragarria espero nuen, eta nik uste kanporaketarik zirraragarriena politena izan dela, eta azkenean lehen aipatu dana. Bat eta bikoarekin, nok pentsatuko zuen, luzapenean hori gertaziteken, 89ko finalean, Camp gertatu zen, abantzekoa gertatu zen, eta horrek erakusten du, sinisten baldin badezu, kalidadea hor dago, maila honetan edo zer gauza gerta daitekela. Gero, atzoko bi kanporaketak, batetik Bayer eta Juventusen artekoa, lehen esan duzu, Bayer uste baino errezago, ez? Nagusi. Erakustaldia eman zuen, joanekoan nabarmen, eta atzo ere egundoko nortasunarekin aritu zen Turinen. Esan beharra dago, Juventus Italian talderik onena dela, iaz liga irabazizun, aurten irabaziko du, eta berrera ikitze horretan, ze Juventus momentu txarra pasa ditu, momentu honean da, orain, talde sendoa, asko iristen da, jende askorekin, gola erraza du, baina behar da momentu honetan, Europan dagoen talderik onenaren aurka jokatzea gongitu zaio, eta ez du inolako aukerarik izan. Kanporaketaren lehen minututik, atzetik ibili da. Eta atzo, Juventus, Bayern, zelairatu zen, irabaztera. Hau da, jendea, atzealdea aurrea bota, goian estutzen, Manzubitzekin, Manzubitz da taldeetako aurreko zelaian, esateko, iberi barruan sartu zen, zelai erdia ederra izan zen partida jokatu zuena, eta azkenean, huts eta bi, lau eta huts, azkenean. Eta Bundesliga irabazi duen astea, 20 puntuko aldearekin, hori ez da sekula gertatu. Errekorren Bayer, ez? Aurtengoa. Eta, bestia azkenaia, Barcelona eta Paris Saint-Germainen artekoa. Barcelona esan duzu, ez da biela, fin, eta gutxi berri izan zuen, kanpoan gelditzeko. Behar bada, Victor Valdesen izan espalitz, gaur Barcelona etxean zen. Esan behar dago, azteko Paris Saint-Germain oso talde hona dela. Beti esaten dugu, Izar Galeria, baina Antxelotik talde osatzea. Eta nik uste, Valentzian jokatu zutenetik, talde trinkoagoa dela, ze Frantziako ligan zalantzak izan ditu, jendea etzeon oso konforme edo talde egiten ari zen lanarekin, Izarrek erabakitzen zuten lehia batez ere Ibrahimovic eta Babetzik eta olako jokalariek duten mailagatik, baina nik uste Europan Valentzia Mestaian erakutsi zuen mailaren ondoren taldea trinkoago izan dela, eta atzo ere, une batean, Victor Valdesek eutsi zion kanporaketari, eta nik esango nuke, Barcelona gaizki Messi zaratago, hau da, Messi ez jokatzea arazo izan daiteke, baina atzo Barcelonak ikuste bere kalterako izan zen mezua zabaldu zuela, hau da, Messik jokatu behar du, lesionatuta egon arren jokatu behar du. Horrek esan nahi du, eta Guardiolak aspaldi esan zuen, eta jokalariek Iniestak ere aste honetan esan du, Barcelonak ekosistema bat sortu du Messirentzat. Hau da, harri bitxi bat daukate, eta badakite, dana beregan amaitzen dela, baina askotan beregan amaitu eta hasi ere egiten da. Atzo ikusi zan, ez zegoen ondo eta egundoko arriskua hartu zuen, lesionatu izan balitz, ez dakigu, ondorengo egunetan ze bilakaera izango duen lesio horrek, baina momentu batean ikusten zan lasterkaldietan eta ez zuela behartzen. Baina bestalde, Paris Saint-Germainengan kezka sortu zuen, eta golaren jokaldia berak hasi zuen nolabait, ez? Orduan, alde batetik ikusi zan,
bere impacto hori nolakoa da, baina bestetik Bartzelonak arrisko hartu zuen jokalari hau denboraldi osorako galtzeko. Eta bueno, uste da Bartzelonak behar bada Messi-rekiko beti esaten da dependentzia hori, Cristiano Ronaldo Madrilen, Messi Bartzelona alako jokalariak izan da, nork ez dauka menpekotasun bat, baina bai arriskutsua dela beste baliabideren bat edo ez izatea olako galera bat sortzen danean, hau da Messi edo Cristiano ez dagoenean zer. Eta garrantzitsuaren ikuste Xavi Bartzelonan ezinbestekoa den jokalaria ez da bilera fin. Eta hor ere egitura osoa... Bai, pixkat hori da ez. Egiturak nozitu egiten du. Esango nuke Bartzelona osoa ez dagoela... Bai, pixkat oso fin. Bai. Logikoa dalako baita hainbeste urteetan, eta aurten hainbeste partida eta ligan egiten ari diren lana ikusita, desgaste bat egotea, desgaste psikologikoa eta hortik azkenean fisikoa danak eragina dauka. Pixal, Bartzelona ematen du ez dagoela ez, horren pixal lotuko dugu final erdiakin ez, ze izan lehizken, karo, sosketa jakin aurretik zaila da, gauzak zertia, aurre ikustia, baina pixal nondik noa ikustezu izango jala final erdiak ez. Bueno, jende guztia esaten nahi da Bayern Munich dela favorito, esango nuke momentu honetan talde bezala osoena dela edo mintzat hasi eta buka ez da gora bera erakusten ari. Arsenalen aurka egia da aurreko kanporaketan galdu zuela, baina hor agintariak ere haserretu ziren esanak uste zen duten joanekoan utxeta bi irabazita dena egina zegoela bat eta hiru bat eta hiru eta hor ikasi zuten, eta lehen aipatu duna. Naiz eta emaitza osona ekarri joaneko partidatik ezin duzu segundu bat ere lo hartu. Ze olakoak gertatzen dira. Eta kasu honetan, nik uste beste hirurek Bayern Munich saiestu nahi dutela nola edo hala. Eta hor Jupp Heynckesen meritua itzela da. Gero Real Madrid oso arriskutsua da, liga galduta, Europako kopari emana bizi da, Europako kopa eta kopari. Demoraldi osoan Higuain eta Benzema BJ ibili dira, eta orain ematen da berria loratzen ari dela, hori nahiko sintomatikoa da, esan dizut, Real Madridek egin dezakeen azken txampa kontu hartuta, Xabi Alonso ere zaintzen ari dira, eta momentuko jokalaria berba Cristiano Ronaldo da. Alde horretatik ni, bigarren tokian Real Madrid jarriko nuke. Eta gainea, final erdietan, 10garrena izan daitekeela kontuan hartuta, daukaten presio hori, Real Madrid giro horretan gustura bizi da, eta honena emango du. Bartzelona, nik uste, ligaia erabakita dagoela kontuan hartuta, jokalariak toxifikatzen ari da, eta bai Xavi, Messi ere bai orain, jokalari horiek partidak aukeratuko dituzte, noiz eta nola jokatu. Nik uste final erdietara hobetu iritsiko dela Bartzelona. Eta Bartzelona baldin bada, zesan daiteke horri buruz, ez? Behar bada, beti defendatu dugu, esan dugu munduko talderik onena dela. Eta Borussia Dortmund laugarren jartzea, enitzake ausartuko laugarrena jartzea. Baina bai zalantza sortu zigula Malagaren aurkako partidak. Orain arte txapelketako talderik onena izan da igual, politena, etxeko partida guztiak irabazita, etxetik kanpo ere bikain, baina lehen aldiz zalantzak eragin zituen lehengo gunean. Pellegrinien taldeak desitxuratu zuen, eta beldur puntu bat ere ikusi nuen ni, Dortmunden lehengo gunean, ohiko aztena. Eta behar bada, hori izan daiteke talde gaztea da, inoiz ez da olako maila batean egon, eta final erdietara sailkatzeko momentu horretan talde gogor bat aurrean edukita zalantzak sortu zitzaizkion, baina nik uste aldi berean liberatu egin dela. Hori da, ez? Arriskutsua. Hori da, eta final erdietan euren topea jo dute behar bada. Eta liberatutako olako maila daukan talde bat oso arriskutsua da, eta entzuna dugu, Mourinhok aspaldi esan zuen, Borussia Dortmund favorito ikusten zuela, beraien aurka jokatu dute eta ez zutela berriro aurkitu nahi. Nik uste, behar bada Bayern Munich eta Real Madrid momentu honetan.
favorito nagusiak izan badima daitezke, bai, onartu. Baina lauetatik edo nol izan daitekela txapeldun. Borussia Dortmund izatea ere, netzako litzake ez usteko izan. Ez usteko, ez egitea zen, lau talde handi dira, eta ez izena bat bakarrikan, erakusten nahi dena batikan. Eta ez dakit, zerbait gehiago nabarmendu nahi zenuken, o final laurden hauetaz, edo? Ez, Malagari gertatu zitzaiona oso bitxia. Eta olako taldi gertatzen zaio beti. Hau da, inork espero ez duen norbait, kanporatutzat eman daitekena momentu batean, joaneko partia ikusita, halako batean oldartu, egundoko maila erakutsi, taktikoki lan aparta egin zuen, Manuel Pellegriniren lana orainpatu behar, alde horretatik, eta ni gogoratu nintzen orain dela 30 urte Realari gertatu zitzaionarekin Hamburgon, ez? Reala ere, antzeko goran joan zen, maila eman, eta jokoz kanpoko gol batean, Europako kopako finala jokatzetik kanpo geratu zen. Nik esango nuke hori. Netzako ez usteko hori izan da Malagarena eta txalogari izan da Pellegriniren lana, bai Pellegrinera, bai bere mutila. Ondo naxari eskerrik asko, beste behin gure konbizio onartzeatik, azterketa dotorea biteatik. Hauxe guztia gaurkoz, futbola letzen saioa amaiera emango jau, hurrengo batean izango beste zoze. Eskerrik asko, aitzeatik da ikusteatik, da hurren arte.